Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak. Otsaiak 16 dugu gaurkoa ostirala eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Bi kolaboratzaile, alde batetik La Cafeteratik Diana Arbonies etorriko da eta zertan dabiltzan kontatuko digu. Ondoren kolaboratzaile berri bat. Nafarroako Eskola Kontseiluko lehendakaria izango dugu gurekin, Aitor Etxarte Berezibar, eta orain martxoan antolatu dituzten jardunaldi batzuen berri emango digu. Ondoren betiko dukiak izango ditugu, hori aurretik, elkarrizketen aurretik, eta gero ondoren dena bukatzerakoan musika honen aste honetan PAN 2018 zikloaren barne emandako kontzertua emitituko dugu. Beraz, az gaitezen beti bezala egiten dugun moduan, lehendabizikoz efemerideekin. Gure gaurko lehendabiziko efemeridea 20. mendean gertatu zen. 1959 urtean. Fidel Castro Kubako lehendakarian bihurtu zen eta horrek Kubako iraultzaren finkapena suposatu zuen. Salto egingo dugu 21. mendera 2005. urtera. Estatu Batuetako zientzialari talde batek orain arte aurkitu egin den Homo sapiens gorpuzki zaharrena datatu zuten. 200.000 urtekoa da. Egin dezagun aurrera gaurko lerroburu nagusiekin Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak funtsezko lerroburuak. Albisteekin hasteko laukoak mozio bat aurkeztu du torturak ikertzearen alde. Gobernua babesten duten, geroaga IKH Eukalduguk eta Ezkerrak nahi dute Nafarroako parlamentuak Espainiako gobernuari eskatzea torturak aitortzeko eta biktimei erreparazioa emateko. Diputatuen kongresuak bertzale bortze eguneko soldatak kendu dio Inigo Ayi Upeneko diputatuari. Eta ekonomian urte arteko inflazio eguneko 0,3 da Nafarroan, abenduko datuekin alderatuta prezioak eguneko 1,2 jaitsi dira. Iberon eta Herrienegan egindako pintaketen kontrako salaketa jarri dute, gorroto delitua ekintzak kriminalak eta kalteak salatu dituzte inguruko udalerrietako ordezkariek eta herritarrek. 1978ko San Ferminetako gertakariak oroituko dituen monumentu jartzeko diru bilketa kanpaina jarri dute aurre. Eta albiste baina funtsezkoen gaurko egunak, 5 urtean Nafarroatik kanpo bizitzera zigortuten gizon bat indarkeriagatik. Epaiak ebazpena jaso duenez, gizonak hainbat urte tratu txarrak eman zizkion bere bikotekideari. Eta Iruñan ume bat bere etxera gonbidatu duen gizon baten aurkako salaketa ari dira ikertzen. Foruzaingoak lasaitasun eskatu du eta delitu zantzurik ez dagoela nabarmendu. Erromes bat erreskatatu dute hipotermia zantzuekin ibaineta mendateak eta Nafarroako turismoak bere aurkezpena egite 10 herrialderen aurrean Lufthansa hegazkin konpainiaren konbentzio batean. Eta gaurko albisteekin bukatzeko gaur eguerdian Ea zen olako azalak ditugun gaurko egunkarietan eta diarioen abarrarekin hasiko gara. Letra lodiz lerroburu nagusian, martxoaren batean martxan jarriko zen plastikozko poltsen ordainketa atzeratu egin da. Azaleko argazkian Sadar futbol zelaia agertzen da. Azpian izenburu hau dago. Sadarrek kaleari espazioa kenduko dio. Diario de Noticias egunkarian, goikaldean lerroburu nagusian, Nafarroan minbizia duten umeen 80%ak gaixotasuna gainditzen dute. Azaleko irudiak lerroburu nagusiari egiten dio erreferentzia. Esklabas del Sagrado Corazón ikastetxeko zenbait ikasle ikusi daitezke aurretan ematen den minbiziaren kontra. Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusian, Gasteizko ganberaren 88% estatuan ematen den ingerentziaren kontra dago. Azaleko argazkiak izenburu hau darama.
Ramaphosak Mandelak aukeratutakoa lehendakaritza lortu du eta irudian Hego Afrikako presidente berri hori ageri da. Jarraitu dezagun euskal hedabideekin eta hau da Berri egunkarian daukaguna. Goian lerroburu nagusian, autogobernuan eskua gehiago ez sartzeko eskatu diote Espainiari, injerentziaren inguruan. Beherago azaleko argazkian, senper inguruan urrea bilatzeko mehatzearen kontrako manifestaldi bat ikusi daiteke eta izenburu hau darama. Ez da mehatzarientzako lurra izanen. Bekaldean berri ezberdinak ditugu, lehendabizikoa Miranda Ebroko Siemens Gamesako langileek itxiera salatu dute. Ondoan kirolari dagokionez, Europan urrats bat egin du Atletikek aurrera eta Realak beste bat atzera. Eta azkenik kultura atalean, askeago aritu da Izaro bere bigarren diskoan. Euskal Herria Irratiko webgunea ikusi amaituko dugu. Goian ezkerrean, Espainiako armada ez da Ezkabako ihesaldiaren ibilbidea erabiltzen duen lasterketa baten laguntzaileetako bat. Eskuinean, errespetatuz jolasten gara kartelak debekua gainditu du. Ezkerrean jarraituz oraindik beherago, diputatuen kongresuak 5 eguneko soldata kenduko dio Airi. Jarraitu dezagun asteburu honetako eta gaurko agendarekin. Gaur eta otsailaren 28 arte Iruñeako 20 taberna ezberdinetan ardoa eta hamburguesen ibilbidea eskainiko da, ekitaldi gastronomiko bat. Ardo txuria edateko aukera paregabea eta hamburguesa bereziak ere dastatzeko une aproposa. Gaur arratsaldeko 7:00 kasino berri nagusian ganbera musikako 13. zikloa emango da. Gaur ere arratsaldeko 8:00 Baluarte jauregian Nosferatu el vampiro pelikula ikusteko aukera izango da. Oso ospetsua da, baina gaur berezitasun bat dauka eta Nafarroako Orkestra Sinfonikoak lagunduko diola da berezitasun hori. Gaur ere gaueko 10:00 Zentral Cafe antzokian Los Gandules musika taldea ikusteko aukera izango da. Sarrerak 10 euro balio du. Bihar arratsaldeko 8:30 Zentral Cafe antzokian Dawn of Maya ikusteko aukera ere izango da. Sarrerak 7 euro balio du. Eta bihar ere gaueko 10:30 Burlatako kulturetxean bakarrizketak Gorka Aginagalde eta Inigo Salineroren eskutik. Sarrerak 12 euro balio du. Hodeiak eta ostarteak arratsaldearen hasieran eguzkitsu egongo da. Arratsaldearen amaieran lainoak ugaritu egingo dira eta gauean baliteke euri egitea. Nafarroan hego-ekialdeko haizea azken ordutan ahul eta aldakor geratuko da, tenperaturan aldaketarik ez. Larunbatean egunaren lehenbiziko partean giroa goibela eta euritsua izango da. Arratsalde gau partean ateri egongo da eta ostarteak zabalduko dira. Ipar haizea ibiliko da, ziertzo bolada gogorrekin. Aldizka, temperatura minimoak gutxi edo nahiko jaitsi eta maksimoak nabarmen edo asko jaitsiko dira. Igandean laino gehiago pilatuko da mendebaldean eta baliteke euri pixka bat egitea. Ekialdean ostarteak nagusituko dira eta oro har ateri egongo da. Giro hotza izango dugu eta lur maila 800-900 metro inguruan egongo da. Iparraldeko eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, oro har suabe, baina Nafarro hegoaldean ziertzoa indartsu ibiliko da. Eguna amaieran atertu egingo du mendebaldean.
berriak ikusteko unea iritsi da. Goazen Atarrabiarekin. Martxoaren batean Amalur Haur Eskolako 2018-2019 ikasturtean aurre matrikulatzeko epea irekiko da. Martxoaren 15 arte egin ahalko da eskolako bulegoetan 012 telefonora aurretik hitzordua eskatuz. Udalak udalaren obra zerbitzuan hitzeko ofizial lanposturako deialdia egin du ere. Aldi baterako kontratazioa izango da eta eskaerak aurkezteko epea 15 egunekoa izango da, 15 egun naturalak. Bukatzeko hori Atarrabiarekin eta bukatzeko orain Iruña hiriarekin jarraituko dugu. Udaleko jendaurreko arreta bulegoen eta aurrez aurreko erregistroen urteko egutegia argitaratu da. Udalaren webgunean ikusi daiteke. Bestalde, Gazteriaren etxeak 14 eta 30 adinen tarteko neska mutilei zuzendutako informatikako 30 kurtso eta 12 tailer eskiniko ditu bere udaberriko programan. 810 plaza eskiniko dira. Ingurumen hezkuntzako museoak neguko senda landareen inguruko tailerra antolatu du otsailaren 20rako eta 22rako. Doakoa izango da. Iruñako udalak azkenik 2017an erretiratutako udaleko 30 langileei omenaldia egin die. Eta urte berean 2017an zendu diren udalean lan egin duten 17 pertsona oroimenera ekarri ditu. Bost zurgin behar dire Iruñan esperientziarekin lanaldi osorako soldata lan hitzarmenaren araberakoa interesatua bidali kurrikulunak produkzion abildua baunold.es helbidera. Burdin egituren 2 soldatzaile behar dira Iruñan. Ikasketa, soldatzaile metalikoen lanbideziketa, hitzarmenaren araberako soldata interesatua bidali kurrikulunak ofertas abildua proseret.es helbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du Iruñan lanaldi osorako ordutegi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@gmail.com helbidera. Ilapaintzailea behar da Iruñan goizeko 9:00 arratsaldeko 6:00 lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali carolina@hmgasesores.es helbidera. Sukaldari laguntzailea esperientziarekin behar da Iruñan, ordutegia 11:00 lauretara eta 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali comercial@hotelblancadenavarra.com helbidera. Berriobeitiko behi haziendategi batek langilea behar du astelehenetik ostiralera 7:30 12:30 eta 3:00 6:00. Igandetan 7:30 11:30. Soldata gordina hilabetean 1.300 euro. Kurrikuluna bidali teknologo312@gmail.com helbidera. Batxiller mailako matematika, fisika, kimika irakaslea behar da. Iruñan astelehenetik ostiralera arratsaldez. Kurrikuluna bidali info.prisma@gmail.com helbidera. Bingo esataria behar da Iruñan lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@asaudicon.com helbidera. Bi arran saltzaile behar dira Iruñan, beharrezkoa da gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Lanaldi osorako lan hitzarmen araberako soldata. Kurrikuluna bidali belabutxeliza@hotmail.com helbidera. Garbitesunarako 2 langile behar dira Zizurren. Ordutegia langile batena goizeko 7:00 lauretara, bestearena arratsaldeko 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali plazaror@eulen.com helbidera. 2 fisioterapeuta behar dire Iruñan, disiplina anitzetako lan taldean aritzeko. Kurrikuluna bidali personpamplo@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan asteburuetarako goizez edo arratsaldez aritzeko. Kurrikuluna bidali trabajaconosotros@soleraasistencial.es helbidera. Administrazio arduraduna behar da Noainen lokalen alokairuren kudeaketarako. Astean 10 ordu, soldata 400 euro gehi komisioa. Kurrikuluna bidali manoloalonsodon
info@abildua.jo.es helbidera. Garbitasun lanetarako persona bat behar da Tarrabian goizez egunean 4 ordu kurrikuluna bidali info@abildua.limpiezas.engar.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@abildua.gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donez